komunikazio ez bortitza? Irekitzea, gerturatzea, kolaboratzea, edozein elementu, edozein jokaera jarrera deituko ditugu. Bale, orduan, ondo nahonean, presioik ez dakatenean, eta beste bat gehitukoet, seme-alabak eta ikasleak erresa jartzen digutenean, gure ikasle seme-alaba lankide bikoten ez dena. Eta hemen, pertsona hori aktuatzen edan bezala. Gelditu nahi dut ikusten bakarrikan egiten hori ondo doan gaizki doan zuzena da negokia da aldin berko lukean zuzketan edo ikusi nahi dut pertsona hori, ostras, hola ageri balima da, hola manifestatzen balima da, zebe motorik pasatzen aiotea, zerren adieraz nahi otea, ze esan nahian otea bil, nola sentitzotea,